Gurutze auzoa, gure auzoa, makina bat jolas egin genuen haurtzaroan, umetan, parke honetan bertan. Beste era batera zegoen orduan atondua, antolatua, baina makina bat jolas egindakoa gara. Aipa dezagun, Gipuzkoako Foru Aldundiak aurten aurrekontuetan 2008koetan 811.381,74 euro gutxiago ordainduko dizkiola Lazkaoko udalari. Noiz eta hiritarrek edo herritarrek gehien behar dugun garaian bizkarra emango digu gure Foru Aldundiak. Hau dela eta Gipuzkoako hainbat alkatek, 75 alkatek hain zuzen, egin dute eskaera bat, alde bakarrez hartutako izan baita erabaki hau, Foru Aldundiko gobernuan dagoen taldeak alde bakarrez hartutako erabaki izan da, eta alde bakartasun horren aurka jarri dute errekurtso bat, 75 alkatek esan bezala, eta galdera da gure herriko alkateak zer egin ote duen, ea bera ere 75 alkate horien artean ote zegokeen jakinen nukenik, ez baitakigu. EH Bilduk Podemosekin eta PSRekin sinatu berri duen akordioa, izan ere akordio honek eskatzen baitu 2012an indarrean sartu zen lan erreforma bertan behera uztea. Eskatzen baitu ez, hori adostuta dago. Lehenbailen, koronavirusaren neurriak bukatzerako guztiz, bertan behera geratuta egon behar du lan erreforma honek. Langileen baldintzetan hainbesteko eragina izan duen lan erreforma hau. Eta kiroldegiko pleguetan, baldintza orokor jarri dute indarrean den legedia bete beharko du aurkezten den enpresak, horrelako zerbait zioen, eta EH Bilduk nahi zuen hori baino datu zehatzagoa jartzea, hain zuzen ere, kirol instalazio publikoei dagokien Gipuzkoako lan hitzarmena bete araztea nahi genuen, enpresaren batek hartzen baldin badu Lazkaoko udalaren kiroldegiko zerbitzu hori, ez dezan tentaziorik izan langileei baldintza kaskarragoak jartzeko. Beraz, horiek gure umetako oroitzapenekin batera Lazkaoko auzo honetatik esan nahi genizkizuenak. Laster arte!